Arratsaldeon. Egia astekarientzat ari naiz lanean, behaz, hogeita bost urte honetan, istante erritirua hor dut, ejan duen bezala, baina, biti hor naiz, eta orduan Euskara gaur, goizian aipatu dute geixanek eta jamatitiek egian ere, nolako Euskara erabiltzen den, Euskara batua nola hasi den eta hori guzia. Gaur zertan giren, orduan badakizue, egia iparraldeko astekari bata, irakurlego nagusia iparraldean da, eta iparraldean gehien bat Lapurdi barnealdean eta Baxenafarroan. Eta doi bat Siberuan ere, biztanda eta kostaldean, baditu irakurleak hegoaldean eta Euskal Diasporan. Beraz, horiek denekin, nolako Euskara erabili? Irakurle gehiengo bat, adineko irakurlea da, nahiz gero eta gehiago baditun aekako, ikastoletako buraso, gela elebidunetako buraso eta hola. Orduan, erriak hartua duen bidea da, euskalkiak albezin bat atxiki, baitakigu beharrezkoa dela euskalkian atxikitzea, behiratzea, eta memento berean, Euskara batuari bide egitea. Ariketa zaila da. Kaseta berean bi hizkuntza, bi molde desberdinak erabiltzeat. Egiten duena da, errietako berritikietan, eta badu berriketari bolondrez sare polita, 100 bat lagun, beren euskalkietan idazten dute, bakotxak bere euskalkian eta den bezala agertzen ditu berriak. Eta artikulu nagusiagoetan, han sartzen du gehiago, ez dute gain Euskara batua, aditzan eta Euskara batuan aski aintzinatu agira uste dut, baina batzutan egana izan da iparraldeko batua, ez da ahasori ere, baina batuari hurbilketa zerbait egiten dugu. Eta hola aintzinatzen gira, omea patiko moldean, pitaka, emeki, baditu irakurleak adinekoak bereziki mintzatzen zazkigunak eta eganez erabiltzen duen Euskara ezin ulertua dutela. Eta beste batzuk, aekako talde bat adibidez jiten dela gure ganat, aski ardura jiten zauzku, multxo bat Euskara ikasten ari diren eta poliki aintzinatuak diren batzuk, gure bulegoat, eta egia astekariaren inguruan antolatzen ditu alako solasaldi bat, galde baitutze, eta gehien zuenek egiten dute, Euskara batuan dutela ikasten, eta gure egian irakurtzen duten Euskara, ahotza zaiela, kasik bertzi hizkuntza bat, zomitzeko egiten dute. Orduan hor ari gira, batzuekin eta bertzekin guk kaseta bezala bizirik nahi badu batxiki, gure euskalkieri tokia hundia behar dugu utzi. Eta memento berean, gure irakurleak, emeki Euskara batuari ekarri edo beden urbilarazi. Hortan ari gira, badakit adibidez hor berriak agertzen duen Ipar Euskal Herriko hitzan ina dutela batuaren autua, osoki batua, guk auto hori egiten bagino, segur da irakurle guztiak galtzen ginituela, edo irakurlego handi bat. Hartako, zaila da, baina emeki hitzak izberriak sartzen ditu, Euskara batuko hitzak sartzen ditu, eta gure irakurleak entxeatzen dira, batzutan, emaiten du hitz bat, eta ondoan parentesisen artean, senperen edo maulen edo garazin egiten den moldean, senperen gatenga eta olako erabiltzen duzte, hango berriketariak olako hitzak erabiltzen ditulek edo olako formak atxikitzen ditugu, aberastasun bat baita guretzat, hola bizi dute, hori behar da, eta pitaka horiek behar ditu ere usahazi Euskara batuari. Hortan egiten du indarra, ahal bezala, batzutan ez hainuntza behar ba, baina hortan pitaka intzinatzen gira, eta baina uste du Euskara batuak toki gerota handiagoa behar dola hartu erriak asetan ere,
hautsi-mautsiekin.